Euskal Herria zuzenean festivalak aurten 30 urte betetzen ditu, eta urte muga berezi bezain garrantzitsu hori ospatzeko hainbat proiektu jarri ditu martxan. Tartean liburu bat plazaratuko dute, baita dokumental bat ere, eta jada sarean entzungai da 30. urteurreneko Uinen hildoan podcasta. Gaurko emankizunean, podcast horren sortzaileak ezagutuko ditugu. Arratsalde on deizuela guztioi, gaurko saioan ere Bidaso ibaiaren bazterrera etorriko gara, hain zuzen ere Hendaian Txingudi badia dragatzeko lanen bigarren fasea jadanik abian da, eta lan hauen xehetasun guztiak ezagutuko ditugu. Hori bakarrik ez, saioa amaitzeko joan den asteburuan Baionan izandako ikuskizun xelebre bezain berezi bat ekarriko dizuegu, eta guzti honekin has dezagun otsailaren 25ko iparraldearen orena. Euskal Herria zuzenean festivalak 30 urte beteko ditu aurten, 3 hamarkada 1986an Arrosan egintzen lehen edizioa hartatik, eta urteurrena ospatzeko maiatzean argitaratuko den liburu bat, larrazkenean plazaratuko den dokumentala, eta jadanik abian den podcast bat prestatu dituzte. Lehenik podcastaren aria sortu dugu, bada ari gorri nagusi bat berba entzulak ez duena sentituko, baina dena festivala atikzetara. Nahi du bilkuretatik desmuntaketara. Eta beraz guk hortik tiratu diogu, eta hor aldi guziz gai berezi batzuetan zentratzen gira, eta belaunaldi bakotxak bizi izan duen une importante batean. 16 izan dira, 16 elkarrizketatu. Kokapenaren arabera hautatu ditugu, ez? EHZ pausatu baita Arrosan, Idauzemendin, Eletan, Lekornen, Irisarrin eta Arberatzen, bai bederen definitiboak izan dira ondotik nomada talako edizioak, baina izan ditugula zailtasunak momentu batzuetako antolatzaileak atxemateko eta hiengana iristeko, eta horrek ere erakusten du erronka horiek eta EHZ-etan izan diren gora bera horiek. Eta gero jendearen gana joatean, jendeak onartu behar du, eta onartzen zuena elgarrizketatu dugu. Batzutan hori bezain txinple da, ez da erraten zinuena garai batzuetan pixkat EHZ mingarria izan da, eta beraz pertsona horiek zailtasun gehiago izan dituzte baiezko emateko elgarrizketentzat. Aldiz beste garai batzuetan bai saiatu garela, jakinek artxiboak ere erabiltzen ditugula, eta artxiboetan ere ahotsak entzuten direla, saiatu izan garela agian antolatzaile ziren momentuan hain mediatikoak ez ziren antolatzaileak, laguntzaileak sekatzen. Ari gorrin nagusietariko bat hori dela, mintzo diren 16 horiek, baina batez ere mintzo ez diren meundaka eta milaka laguntzaile horiek, hain zuzen ere hori zirela laguntzaileak. Eta 30 urtez lortu badu festival honek atxikitzen, eta lortu badu azal berritzen, eta lortu badu belaunaldiz belaunaldi transmititzen, eta laguntzaileak izan direlako gibelean. Baldia olako gauza batzu aldatu direnak, baina aldi beran izigarri interesgarria da ikustea ere belaunaldi guziek naiz eta gora berak izan gauza bera bizitu dutela, nahi dut EHZ festival hori antolatu dute, eta beraz denek izan dituzte eztabaidak nor ekartzen dugu talde bezala, norrez, zendako, eta ze mezurekin gibelean, horiek ere, mezu horiek berdinak egoten dira. Nik ala ere erranen nuke, Ipar Euskal Herria aldatu da, eta EHZ noski aldaketa horrekin batera joan da, eta egokitu behar izan da, baina EHZ izan da Ipar Euskal Herriaren aldaketaren motore bat. EHZ-ak ekarri dituen aldaketa batzuk, zuk ere ekitzen duzunean festival bat laguntzaileekin, eta gainera erabakitzen duzunean tokiko laborarienak izanen direla zerbitzatuko dituzun produktu guziak. Zuk erabakitzen duzunean, edarian hartuko dituzula erabaki batzuk berriz ere hurbilekoekin aritzeko, alkohol mota batzuk ez zerbitzatzeko, eta gainera hori guzia zerbitzatzeko berrerabilgarriak diren basoetan. Zuk erabakitzen duzunean, komunak ez direla kimikoak izanen eta idorrak izanen direla, edo zuk erabakitzen duzunean Lekornen 2010 hamarkada hasieran bat sortzea eraso sexisten aurka eta ondotik mota oroko erasoen aurka, zu ari zara gizartea itzinarazten eta ari zara markatzen oinarri batzuk, eta ari zara egiten Ipar Euskal Herriko kultura hitzordu nagusienetariko batek gauza horiek guziak iteituela eta posturatu horiek guziak hartzen dituela. Eta beraz, horrek dakar, bertze besta eredu guziak eta bertze besta antolatzaile guziek posizio bat hartu behar dutela. Edo EHZ-ak bezala egiten dugu, eta beraz, gure egiten ditugu erronka hauek eta erronka horiekiko zerbait egiten dugu, edo ez dugu egiten, eta beraz hor sortzen da, gaur egun
kasu batzuetan aski evidentea den beste ereduen talka bat eta beste eredu alternatibo bat eta gauzak zaintzen saiatzen den bat. Naiz eta jende artea aldatzen den, kolektibotasun hori atxiki da. Jana dut gaur egun ikusten da gizartean norbanako gauza hori ez, eta EHZ-etan ala ere atxiki da kolektiboki antolatzea. Jana dut milaka laguntzaile urtero batzen dira hiru egunetako festival hori antolatzeko, eta nire ustez hori atxiki du duela 30 urte eta irauten du, eta hori biziki polita da. Kontzertunen bidez, musika ez diez, euskal izenta izana betiko zuat bitez. Kantu horretako postulatu politiko horiek hor dira, erranen nuke gehitu zaizkiola. Gehitu zaizkiola are zapalkuntza gehiagoren aurkako borrokak eta tokikoagoa bihurtu dela ere berdin, garaian EHZ bizki munduari begira egiten zen eta ikusten zen ere EHZ-ak zituen harremanetan, EHZ-ak harreman haunitz bat zituen frantses estatuaren baitako zapaldutako herria initzekin, harreman horiek ez dira galdu, baina gaur egun azken urtetan lekornen hasirik eta irisarriren bukaeran erranen nuke hori berretxirik Hego Euskal Herriarekin gero eta harreman gehiago egiten da eta irudikatzen dugu antolakuntzan ibili garen guziok EHZ badela Euskal Herri mailako hitzordu bat eta baduela intentzioa Euskal Gazteria ahalik eta zabalena batzeko eta Ipar Euskal Herrira ekarrarazteko. 7 atal orotara 30 urteko ibilbidea, historia edo bizipenak kontatzeko otsailaren 3an eman zen lehena eta ordutik 15 egunean behin plazaratuko dituzte atal berriak, hurrengoa martxoaren 3an, podcast plataformetan edo ehz.eusen. Txingudi badia dragatzeko lanak berriz ere martxan dira. Iaz Hendaiako kirol portua dragatu zuten eta honako honetan itsasadarraren txanda da. Otsailean hasi dituzte lanak eta maiatzeraino luzatzea aurreikusten da. Tarte horretan Hendaiako kirol portutik hasi eta barraren bukaera arte 50 metroko luzean 3 metroko sakonera irabazi nahi da. Proiektu handi hau Hendaiako herriko etxeak eta Pirinio Atlantikoetako departamentuak bultzatu dute eta helburua c'est de récupérer des bonnes conditions de navigation dans la Bidasoa. Navigazio baldintzak berreskuratzea eta itsasigadurari aurre egitea. Azken urteetan itsasontziek zenbait eremutan lurra jotzen dutela eta itsasondoari eremua irabazi nahi zaio pilatutako hondarra kenduz. En fait, le gros problème, c'était que les bateaux touchaient, donc ce qu'on appelle la bathymétrie, la profondeur, elle a été récupérée partout où on en avait besoin. Lan horren ardura, la Grand Mulet itsasontziak izango du, tutu luze baten bidez, itsasazpiko sedimentua xurgatuko duena. Ah oui, là on voit la drague, elle est en plein dragage, on va dire ça comme ça, elle est en train de récupérer, d'aspirer le sable et par des tuyaux qu'on voit derrière et qui vont être acheminés sur la plage d'Hendaye. Behin xurgatuta sedimentu guztiak Hendaiako hondartzara eramaten dira, hodi luze baten bidez, dekantazio eremura. C'est l'endroit où est refoulé le sable et l'eau et qui permet une décantation du sable avant de reprendre ce sable pour pouvoir aller recharger la plage sur un secteur qui est un petit peu plus loin au bout. Bertan bildutako sedimentua putzu handi batzuetan pilatzen da eta filtrazioaren bidez ura eta area banatzen dira. Ondoren, berreskuratutako hondarra hondartzan zabalduz. Pour l'opération du chenal, on est autorisé à draguer 90 000 mètres cubes de sable. Donc ça, c'est durant cette campagne 2026. Guztira 90.000 metro kubiko hondar dragatzea aurre ikusten dute 4 hilabetean. Eta honela, modu iraunkorrean, Hendaiako hondartzak urtean galtzen duen area berreskuratzea da herriko etxearen asmoa. Txingudiko badiako dragatzearen bigarren faseko lanek iraun bitartean, lan eremurako sarbidea debekatua dago herritarrentzat, herriko etxeak aldiz, hondartzaren gainontzeko eremua zabalik mantendu nahi izan du, herritarrek itsas aktibitateaz eta pasealekuaz gozatu al izan dezaten. Maiatza bukaeran espero da bigarren faseo amaitzea, eta ekainerako normaltasun osoa espero da, bai Hendaiako hondartzan, baita itsasadarrean ere.
Euskal dantzak antzerkia, musika eta umorea uztartzen dituen Tioteronen semeak taldeak, aurreskolari euren 3. ikuskizuna eskaini dute Baionako inauterietan. Irudi eder bezain xelebre hauekin agurtzen dugu gaurko saioa. Bihar arte.